Itziar Alberdi naiz, 20 urte ditut eta Arizona elkarteko gimnasia naiz. Gimnasia denboraldisa hasi berri dozue praktikamente. Bueno, Lehenengo txapelketia hemen etxian izan gainera. Ze asmo dago zortengorako Itziar? ze asmo? Bai. Ba, gehien bat lehiaketak alik eta lasaixen eta hobeto egiten, eta ba, nire helburua izango zen Euskadiko lehenengoa gelditzea. 4 urtekin hasi zinean gimnasia egiten. Bai. Zeate gimnasia? Ze gisa da, Bergaran dauela nahiko errotuta, baina ez dela ohikoa dan kirol bat gure baiaran mentzat. Ba, ez dakit, nire amai asko gustatu jakon gimnasia errendikoa eta nire lagunak be txikitatik apuntau ziren. Eta ba, gehien bat izan zen, ba, nola amai gustatu jakon eta lagunak apuntata ziren, ba, bertara junitzen. Gero ja laguna helaga eta ba, bertan jarraitzu neban. Eta, mentxe gari. Eta ez zara damutu, ez? Ez. Ze beste kirolen bat indozu, baina bueno, besteri barik. Hori, probauta ditut beste kirol batzuk eta hola, eta gustauko jaten gehiago sakontzea beste kirol batzutan, baina inoiz dut gimnasia bezain zer iso, eta ez dakit, gimnasiatik gustora nahi orduan, ba, ez dut eduki necesidade hori aldatzeko. Azkeneko proban, banakako lana egiten ikusi zintugun hemen, Bergaran gainera, txapelketako azkena izan da, zela kudeatzen da hori lana? A ber, ni beti lehiaketetan eta oso urduri jartzen naiz, baina etxean izatiakin eta gertuko jende aukitzeakin inguruan, eta hori kluba etxekoa izan da, ba, normalean mea lasaixo hartu neban, eta orduan bastante txukun urten zen eta gustora geratu nintzen. Banaka, esan dako moduan, baina taldian be ibili zara, Bai. Arizonakoakin. Ezu zeu, erosu hau, gustora hau, diferentia da, hau da, gimnasia da bixak, baina ez dago zer ikusirik, ez? Ez. Taldekakoan geixa, igual, komode hau zentu izan naiz, arropaua geixa hau zentu izan, en plan, ez da, segurtasun geixa daukazu. Babesa, ez da? Hori, babestuta sentitzen zaz, igual akats bat oitzen mozu besteare beti laguntzeko edo apoiauta sentitzen zaz. Eta bakarkakoan nola bakarri zaren, ba, bueno, paioa zuria izan da, eta ez dakit. Ez daukazu apoio hori, esateko bezala. Oin baina bakarri bihar duzu, ez? Hori da, bai. Adinagatik edo besteri barik? Gehien bat, ba, ja urtiak entzian, nola ja unibertsitatean eta garen, ba, ez gare nahikoa pertsona talde bat osatzeko, eta denporia be igual ez dauko nahikoa denpora talde bezala entrenatzeko. Orduan, ba... 4 urtekin hasi zinean, 20 dakotzu, beraz, 16 urte gimnasian, horrek askorako emuten dau. Eta, bueno, zuk aipatutako emaitzetan ikusten dugu Euskadiko txapelketan bigarrena izan zaiela hainbatetan, horregatik igual Euskadiko behinguan behintzat Euskadiko txapeldun izateko gogua, ez da? Hori da. Ze Gipuzkoako txapelduna izan zara? Bai, ustot behin izan nintzela Gipuzkoako txapelduna, Amaian, eta justu izan zen COVID eta geroko urtean. Egisa da jende gutxi zekinela orduan txase, COVID eta gero izan da jende gutxi hau zeuan, baina lata gustora ez dakit. Baina atzera begiratu eta lorpen horreik ikusita, ez dakit, bat gustora geratuko da, ez? Bai, gustora geratzen da, ze gainera urtean 4 txapelketa bakarrik gitxa, ba, merito gehiago bezala mate jatzu, zeda urte guztiko lana, 4 kompetizioetan erakutsi bihozu, eta ja, ba, nervixoa gaitxik edo, zehozek falla huitzen motzu, ja, igual podiomentik kanpora geratu dirotza oso azkar. Orduan, ba, lorpen bezalako sensazio hori emate dutzu. Zuen denboraldixak, dia beste dozein kirol moduko denboraldixak, baina 4 kompetizioetara bakarri mugatuta, gogorra izango da. Hainbeste zaila hau entxeatu. Hori da, azkenean, 4 kompetizio horre dituzu, erakusteko zuk urte guztien indako lana, orduan presio puntu hori baukazu. Gauzia gestionatzen ikastia eta, bueno, disfrutatera jutia. Gero be, exhibizioak eta erakustatxakoa dare orduan, ba, bueno, baina... Eta konton hartu behar dugu, adibidez, zure azkeneko ariketzea dela minutu eta erdikua. Hori da. Beraz, erakusten duzu isa 10 hilabeteko lana, minutu eta erdixan. Bai. Tapiz gainean lortutako emaitza zarago lehen aipatu ditugun horreik, zugan lortutako konfiantzakin posi zauz, ezta? Hori da gimnasiak emundotzun gauzetako bat. Bai. Ni bastante inseguria izan naiz eta bastante autoexigentia orduan gauzatxoak lortziakin badiaz buru gogortasun bat eukitzea, hau lortu nahi dut, behinta berriz itxiakin, lortzozunean horrek, ez dakit, haundixo bezala zentu ditzaduzu, zure buruakin lorpen bat eukitzea bezala.
Eta nola kudeatzen ditu Itziarrek nervixo horrek? Ba, ni Ez bakarrik konpetizioan, normalian. normalian, ez dakit, gehien bat, ez dakit, konpetizioetan negarritxokoa naiz. Urte baina lehena beti nervixoa etxik negarritxo. Eta da urte nitxe jatelako, zeiaten naiz ez itxo, baina urte nitxe jat. Gimnasiak dituen aparatuetatik, lehen epatu dugu adibidez Gipuzako txapeldun mazoekin izan zinen, hori da zure gustokuena. Eta kanpotik oso zaila emuten dau, mazoa manejatzea. Eskuakin txiribuelta horrekitea. Ez que niri mazoa gehiago gustatzen jat, jolaz gehiago emate dutelako. Bi aparatu izan da orduan, jolaz gehiago emateu, hainbat manejo ditzeko, badiaz molinuak edo bat lantzatu zunean beste egin jasotzeko. Orduan, jolaz hori gustau itxe gehiago. Aruak inte gustatzen jat, baina ez dut uste olako jolaz ematutzanik. Eta oin kontrakoa, zatik ez dira bateragarrixak Itziar eta Zinta edo Xingola? Bueno, Xingola da aparatu bat, pazientzia auki biozuna eta poliki maneja biozuna, denporia eman viajatzu, bere lekua auki bidau, eta nire espertona da, gustatzen jakona gauzak azkarritzea. Orduan, bat polik eta bestia azkar, ez dira bateragarrixak. Berez da, nik ez dakit dan aparato zaiena, baina gauza batzuk, adibidez, beti egon bia da, haidian, ez dugu lurra ikutu bihar, ez dugu gimnasta ikutu bihar. Hori da. Zintia aparatu bat bastante komplikaua, ze gauza askok hartzen dute, gauza askok kondizionau aldute. Badez, humedadia dagona, haizia balin badago, holako gauzak importantzia asko dauke. Humedadea handitxa balin badago, zintia pixka gehiago pixatza orduan, gehiago kostatzen dago, gehiago pegatzen jatzu gorputzea, edo haizia balin badago, igual modu ditxotzu eta dibujoa ez da ondo ikusten, holako gauzatxuak askoa kondizionatze dute. Zintzuk dira zure zaugarrixak gimnasta moduan? Badakigu zaiela oso urdurixa eta gauzak azkar egiten gustoko dauena, baina hortik harago? Eta buru gogorra, hori badakigu. Ez dakit. Indarra baukatela, saltoak eta itxerak orduan indarra baukat, eta nik uste dut manejua be, aparato askokin bastante manejo naukatela, baina ez dakit, geixau, zezan. Oin esku artean dakotzun, ez dakit, koreografia deitzen da, deitu altxako? Bai. Oin esku artean dakotzun koreografia ikusi gebena txapelketan, olako bat preparatzeko zein da prozesua Itzia? Lehenengo, nire kasuan entrenatzaileak aukeratzen dute musikia, baina beste gimnasta batzuk adiezerak aukeratzen dute musikia eta lehenengo horrekin hasten da musikiakin. Gero musikiakin zoiaz montajia montatzen, normalian entrenadoreak montatzen dute edo, ze eukibia dute gauza batzuk ezineztekoak dienak. Diela saltuak, jiruak, ekilibrixuak, pasito ritmikoak, elementu batzuk bai egon dienak. Orduan, erakazten dira montatzen eta eukibia hori musikiakin relazionauta egon bida. Gauza ezinbesteko horrebe egon bida dira. Orduan, nire kasuan entrenadoriak eta montatzen dute eta ni noia bitxartean probatzen erortuten da noez. Eta irtetzen bada minimo bat edo horrekin lan-talan, perfekten adu arte. Horrekin lan-talan ikasturte, osua, gauzak aldatzen faten dira, ez? Bai, lehenengo montatutzen dantziatik, kurtso bukaeran itxosuna, igual gauzak aldi aldatu asko. Igual gauzatek jatzu urtetzen, o gauzatek ez da balio pentatzen zinuna, edo ez dakit. Eta hemen barikutan egiten duzun entrenamentuan, diala gutxi gora bera 3 bat ordukoa, zenbat aldiz errepetio aldozu koreografia hori? Musikiakin igual 4 baterako dematen dago. Baina atzetik dagoen lana, badiaz behin itxosunean, nik itxot behin minimo atzetik musika gabe. Gauza bako eta behin ondo urten arte. Gero musikiakin itxot, eta musikaldi hortan, dantza hortan gaizkirten dien gauzak edo betu aldienak, atzean berriz behin eta berriz, perfekten hau hartu eta gero berriz musikiakin eta hola sekuten naiz. Ze ez da boza sekreturik, ez da in eta in eta in. Hoxe da, bai, hori da. Eta zuzendu eta zuzendu eta zuzendu. Hori da. Eta zuk uste dozunean estoiala gauzia ondo, entrenatzaileak, hau da, bixak eskutik zoia zai, edo zuretzat gauzia estoia ondo eta esaten dago hainizek eta iratik. Ostras, ondo indozu. Kasu da, askotan gertatzen da, nik gaizki itxemo gauza da ikusitzen da orduan entrenariak bezan itxen dozte,
Baina askotan gertatzen autoexigentzia horregatik edo, nik igual pentsatu dela, gaur ez dut oso ondo, eta inik zekatzen dutela igual, bueno, ez tozu hain txartoin ez dakizu. Orduan, segun eguna edo, segun momentua, segun zuzela zaren edo, entrenadora zela daren edo... Tapiz gainean zauzenian, norbera segidan konturatzen da, ariketia ondo doian edo ez? Normalian bai, kompetizioetan eta itxezaren einean faiuak asko igertzen dira. Egia batzutan fai horrek handitzera jote ozula, orduan zate oso oso gaizkinago itxen, eta gero igual bidixo ikusterakoan edo esaten dozu, bueno, ez da hain gaizki ikusiz, nik sentidutan bezala. Baina normalian konturatzen juteza gutxi gora bera zein dozun ondo, ze gaizki, ze karo daukazu, nola entrenamendutan hainbeste indozun, egun asko eukitzu zuonak, beste batzuk txarrak, baina bakizu gutxi gora bera nondik zoia zen. Orduan gero egindako hori ostera ikustia ondo goten da, ez? Bai, hori da, bai. Eta norbere buru hor ikustia, ja oitu gozinan, ez? Bai, oitzutan, hainbeste urtetan, ja. Bilbao zabitz ikasten, igaz etzinan egon ariz noan, aurreko ikasturtian egon zinan Bilbon, han entrenatzen eta konpetitzen, baina erabaki dozu etxien baino beto ez dela inun egoten edo. Hori da, hainbeste urteta gero ariz noa jautxutan nago etxeko entrenamentutara eta etxeko jendiai, eta aurreko urtean beste klub batera jutea, ezan gogorra izan, berak oso eskuzabalak zen ziren eta ondo jaso ninduen, baina ez da iguala. Ez da berdina izan eta hueltatzea erabaki dut.